Olvidé cancelar el mariachi. Salúdame al cacas, güey. Pendejete. Naquísimo. Chismoso. Imitar a Paulina de la Mora es difícil. Olvidé cancelar el mariachi. Pero ver La Casa de las Flores con Euskaltel es tan fácil como pulsar un botón. Deco 4K con Netflix cambia tu forma de ver la tele. No me sean huevones, cabezots. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierri, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Lierri, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas.
Mariatxiei ez etortzeko esatea ahaztu. Ai, gaixua. Papiringo. Pendejete. Nakísimo. Chismoso. Zaila da Paulina de la Morak bezala hitz egitea. Olvide cancelar el mariachi. Baina Euskaltelekin nahikoa duzu botoi bat sakatzea La Casa de las Flores ikusteko. Lauka dekoa Netflixekin aldatu telebista ikusteko zure era. Agurtu zak kakaz. Egunon ikusentzule zarien guzti hori Lezamatik, Iberdrola Ligako, Nesken Ligako 11. jardunaldia jokoan, Atletik eta Madrilen artean, gogoratu gaur, Euskaltelek eskainitako partidua dozuela. Mariatxiei ez etortzeko esatea ahaztu. Ai, gaixua. Papiringo. Pendejete. Nakísimo. Chismoso. Zaila da Paulina de la Morak bezala hitz egitea. Olvide cancelar el mariachi. Baina Euskaltelekin nahikoa duzu botoi bat sakatzea La Casa de las Flores ikusteko. Lauka dekoa Netflixekin aldatu telebista ikusteko zure era. Agurtu zak kakaz. Eta Euskaltelek eskainitako partidua zuzenan emongo dugu, 11koa gogoratuz Atletiken Joseba Agirrek, Ainhoa Tirapu batean, Sierra, Moraza Garasi, Damaris, Nekane, Maria Zirauki, Eunate, Unzue, Luzi eta Vanessa Gimbert, erabiliko dauz 11koari begira. Victor Martín, Madrileko entrenatzaileak, Paola Atean, Agustina, Lucía Villegas, Mari Carmen, Laurita Beckman, Mellado, Alexandra Kapitaina, Analu eta Yasmin, erabiliko dauz. Sailkapenari begire Atletik, 5. tokian dago 16 puntogaz, 10 partidu jokatute, 4 irabazi, 4 berdindu eta 2 galdu dabez Joseba Agirreren neskak. Madrid 14. tokian dago, 7 puntogaz, 10 partidu jokatuta, 2 baino ez dabez irabazi, 1 berdindu eta 7 galdu. Euren helburua maila mantentzea izango da inongo zalantza barik. Atletikek zuen pantailan eskumatara jokatuko dau, Atletikek edo Madrilek eskerretara epaila goratuko duguz. Balearra da, Mallorcakoa, Ami Peñalver Pierce. Bigarren abizina be ondo hauskatu. Eta beragaz batera marrazainak, bata Kantabriarra, Silvia Fernández Pérez, eta bestea be Mallorca aldekoa, Joana Vidal Garcías. Bueno, suerte, epailen zape, hortxe kapitainak, bostekoa jo epailagaz batera, marrazainak badoaz orain, atean ia zarea kondoko katuta dagozan ikusten, eta hortxe ikusten dozue, geure taldea, hortxe ikusten dozuez, Atletikeko jokalariak, partidu hasieran egiten daben konjurotxo horregaz, eta Lezaman Atletik, jendea etorri da, naizta zapatua eta goizeko 11 eleroen gitxego izan, eta naizta eguraldiak ez lagundu, jendea batu da Lezaman, eta giro polite dago, partidu hau ikusteko. Venga, bagoazen neska, kaupa Atletik, ia bolada onagaz jarraitzen dagoan Joseba Agirreren taldeak, eta basalkapenean orain lehen baino hobeto, eta gorantza jarraitzen dugun. Bolada honean datorrelako Atletikeko taldea. Hasi da partidua, eta baloiagaz, Madrid taldea baloia mobi duten, hortxe Mari Carmen zentrala luze jokatu, Lauritagaz, azkenean baloia kurten egin dau, Sierraren hainkan baloia jo eta gero, eta alboko zake atarako dau Billegazek. Billegazek luze atara, Paparrez kontrolatu Beckman, ez da heldu, baloia geuretzat, Vanessa Ginbertek, Vanessak Garazik jokatu, Garazik zabaldu eskerrera Eunate, barrio bea maikakoan Eunate, partiu bateko zigorra jaso eta gero, Maria Zirauki jokatu, Zirauki kerdira, Lucia jokatu gure izan dau, baina moztu egin dau horre Mari Carmenek baloia, eta zuzenean Ainhoa Tirepurentzat, Ainhoak datorren moduan baloia urrundu, Damarisek buruz ikutu, baina baloi hori, Analuri helduko jako, Analu burukan Mariagaz, Analu kerdiratu, Garazik moztu, barrio be Analuk ikutu, baloia erdira, hortxe dago Yasmin, ez dau kontrolatu, Morazak baloia urrundu, hor Lucia burrukan, gorputza ondo sartu dau eta falta Alessandrarena.
Alessandraren falta Luziari egindakoa, hor lurran dago. Madrileko jokalari bat, ez da izer pasete jakon. Ez da ini sorbaldan edo mina hartu dauan. Ez, buruagaz. Luziak esan dutzo epailari, lehen buruaren kontra egindabela. Hortxe dozu lehengo errepikapena, faltea. Eta zutuntu da Agustina, lurran egondan jokalaria Agustina izan da. Garazik atara dau, Banesak inbertekaz jokatzeko, Banesak baloia atzera, Ainoa tirapuru emon, eta atezainak lurretik jokatuko dau Maria topa gurean. Mariak ezin izan dugu baloi hori kontrolatu ziraukik, alboko sakea, Luziak atarako dau Madrilentzat. Hortxe dozue Luzia, alboko sakea atarateko. Mellado gaz jokatu gure, Mellado jarraitzen dau baloiagaz. Hortxe Madrileko erdilariak, azkenean baloia zapaldu. Beckman, kontuz aurrelari honegaz, Beckmanek erdiertu korner. Garaziren nainkan baloia jo eta gero, baloia kornerrera joan da. Madrilen aldeko kornerra izango da. 3. minutuan gagozanean. Hortxe doaz, Mellado eta Analu. Korner hori ataratera, emoten dau berdilariak atarako dauala. Eskumako bezu altzau, Melladok, Analu inguruen doko, Melladon erdirak eta ona da, urrundu eginda horre Sierrak, baloia eskerrez jaurti gure izan da Lauritak, baina urrundu azkenean atletik. Ekortxe Luzia kontra zoa, ondo gurutzatu da Mari Carmen alboko sakea. Mari Carmen zentrala gurutzatu da, eta alboko sakea izango da. Atletik entzat, Sierrak atarako dago. Sierrak atara, paparrez kontrolatu Luziak, baloia joan eginda, baina alboko sakea. Bilegasek baloia kanpora bota daualako. Metroak irabaziz, atletik, lezaman. Damarisek jasoko da baloia buru Sierrari. Sierrak atzera, Banesak inbert. Banek bestaldera Garaziri hortxe presioan Analu. Azkenean Ainoa tirapuri emon, Ainoak ederto zabaldu baloia, Eunateri. Eunate Garaziga jokatu barriro. Venga, guazen, neskak. Garazik badazpada baloia atezainari emon. Atezainak, Banesari. Banesak barriro be Ainoa tirapugaz. Ainoak baloia urrundu, baloia erdira. Hortxeago Alessandra. Alessandrak, Beckman jokoskampo egoan, parkamen eskatzen dau. Baloia zuzenean kanpora eta ateko sakia izango da atletik entzat, Ainoak atarako dau. Bueno, presinua Madrilek oso goian egiten dau, eta atletikeri kostau egiteiako baloia atzetik ataratia. Orain arte behintzat, egalekoak ez dugu ikusi, Ainoak atara, hor Jasminek ikutu, baloia Sierrari, Sierrak urrundu, Mari Carmenek buruz, Jasmin barriro be, Jasminek Lauritagaz, Lauritak atzera Bilegaz, Bilegasek eskerrez erdiatu kontuz Mellado, ez dago jokoskampo, azkenan Eunatek baloia moztu, eta urrundu, Maria Zirauki, benga guazen Maria, pasa ez da hona izan Damarizentzat, baina Damarisek baloia berreskuratu, Maria Zirauki, ondo, Gunzuek baloia atzera, hortxeago Banesak inbert, Banek baloia Sierrari zabaldu, Sierrak aurran duko Laurita, baloia erdira Damarisek oso ondo Garaziri emon, benga guazen aurrera, Metroak irabaziz, hortxe Garazi, pase erditik ona, Nekanek baloia zabaldu Eunateri eskerrera, Eunatek buru altzau, Maria Ziraukiren kontrola, hortxe burukan Luziagaz, Luziak baloia urrundu eta alboko sake atletik entzat. Bueno, ia apurka atletikek taldea luzatzen dauan, eta hortik atzetik urten, Eunatek atarako dau, Garazi topetan, ez, azkenean baloia ez dut zomongon Garaziri. Nekanegaz jokatu, Nekanek baloia erdira, Damarisek urrola, Damarisek baloia, Sierrari emon eskumara, Sierrak gehiago zabaldu gure izan dau, eta azkenean baloia Unzueri, lapurtu egin dau baloia Bilegasek atezeinari emoteko, eta Paolak baloia urrundu, Sierraren ainketara, baina Sierraren kontrola ez da hona izan, eta alboko sakea Madrilentzat izango da. Jotake irabazia arte dino Lezamako armailak, Bilegasek atarako da alboko sakori. Hortxe Beckman, Sierrakaz burukan, pase atzera,
Lauritak baloia Villegas eriemon, Mari Carmenek baloia urrundu, zuzenean baloia kanpora joango da. Eta alboko sakea atarako dau, Atletikek, Sierrak atarako dau. Alboko sake hori, hortxe dugu eskuin laterala, ez da Kinoga jokatu, azkenean atara, Luziarentzat, honen kontrola Paparrez, Jasmin atzen itxi, falta eskatzen dugu, bai, falta. Jasminen falta Luziari. Atletikek atarako dau falta hori, hortxe doa Eunate. Falta hori ataratera. Eunate falta hori atarateko, Laurita dago gize esian. Epailaren txistuaren zai. Jodau txistu epaileak. Eunate karia barruan ipini. Garazizta aldunekane, korner. Azkenean Mari Carmenek baloia kanpora bota dau. Eta baloia kornerrera joango da. 8. minutuan Atletiken aldeko kornerra. Hortxe dago Maria Zirauki, korner hori ataratena eta hortxe errepikapena. Ondo urrundu dago azkenengo momentuan Mari Carmenek. Ziraukik, kornerra atarako dago, eskumako beso altzau, eskerrez, ondo doa atarata, urrundu egin dau Paolak, baloia Garazirentzat, eta azkenan urrundu Madrileko atzelariak, baina Garazi helduko da baloia hortara ez, Mellado. Melladok baloia atzera zabaldu, azkenean baloia erdiratu eta urrundu beste korner bat egongo da. Horrez daue Agustinak baloia ondo urrundu, eta kornerra izango da Atletikentzat 9. minutuan, badoa Maria Zirauki, barriro be kornerra ataratera, bigarrena jarraian, oraingo honetan beste aldetik, 9. minutuan gagoz, badoa Vanessa Ginbert eta Garazi badoaz errematera, baita be Damariz, Unzue, eta Nekane, atara kornera ondo doa, urrundu Paulak barrio be, Garazik buruz ikutu, Beckmanek urrundu, baloia Morazari helduko jako, Ainhoa Morazaren erdiak eta ona da, jokoz kanpo. Bandera atzo galtzaudo Marrazainak. Hortxe dozue, Paula. Madrileko atezaina, eta hortxe errepikapena jokoz kanpokoa. Baloia Paola atarako dau. Madrilentzat, luze atara, Jasmin eta Damariz, Jasminek buruz ikutu, baloia Garazirentzat, Eunatek luze jokatu, abanta da horre Luziarentzat zan. Agustinak, Damariz erizkin egin, Agustinak atzera Paolari, Luzia doa presiñoan, Paolak urrundu, Agustina min hartu dau. Ziraukik buruz, hor Alessandra Paparrez kontrolatu, baloia Mellado, Jasmin, pasea Morazak, ondo pasea Lucia, ez dago jokos kampo, Lucia alduleke, jokos kampo. Lucia jokos kampo, hortxe dozue, epailea, beso altzauta. Atezainak atarako dau, Paolak atara, Unzuek ikutu, hortxe duzu errepikapena, nik nire zalantza dukota, ondo, baloia Eunatek berreskuratu, eskerretik, pasea Nekanerentzat, Nekanek eskerrez erdiatu, Agustinaren gorputzean jo baloia Eunateri helduko jako, eta azkenan alboko sakea Madrilentzat, Nekaneren ainkan, baloiak jo eta gero, 11. minutuan gagoz, Lezaman momentuz behintzat ez dago golik, baina apurka emoten dago Atletikek bere nagusitasuna, erakutsi gure dauela, Euskaltelek eskainitako partidua dozue, Lezaman, Atletik, Madril, 11. jardunaldian, Iberdrola Ligan, eta Euskalteleri esker emoten dugun partidua. Hortxe dugu, Villegas, baloia mobi duten, baloia Mari Carmeneri emon, Atletik, aupa Atletik, Lezaman txaloak neskentzat, Melladoren kontrola, Melladok baloia atzera, Villegasen kontrola, ez da urten baloiak, barriro ben Melladogaz jokatu, Atletik ondo presionetan, ondo erdira, Zirauki heltzen dan, ondo ormostu da Agustinak, pasa ez da honan Nekanerena, eta aukera hona zan, baina luzegi joan da pase hori, eta azkenean baloia
Madrilentzat izango da Jasmin. Jasmin ekatzetik atara gure dau. Luze, Beckman tope gurean, Garasik buruz ikutu baina baloi hori Ainhoa Tirapuri helduko jako. Eta Ainhoa Tirapu Garasik jokatu. Hortxe dago Damaris. Damaris Segurola, metroak irabaziz. Nekane edo Luziari, Luzia katzera. Garasi dagoan tokira. Garasik, baloi eskerrera. Maria Ziraukiren kontrola. Atzera Eunateri emon. Eunatek Banesari. Banesa, Beckenbauer Ginbert, baloia aurrera Unzue kondo zabaldu eskumara. Hortxe dago Sierra, Sierraren pase Ainhoa Morazari. Ainhoa Morazaren kontrola ona da. Unzue barriro baloiagaz, buelta emon atxan itxideu Laurita. Sierrak erdira Damaris Segurola, Damarisek burua altzau, zelai erdian jokatzen. Atediko jokalaria, pasea hortxe, Analuk moztu dau. Kontuz, Analu kontrarazoan, pase erdira Alessandra gehiago zabaldu dau, Laurita gaz jokatu, zor Sierrak urteten dau, Laurita eskerretik jokatu duten, area barruan sartu, Laurita Beckman, kontuz Beckman honegaz, pase atzera, Jasminen jaurti gora. Jasminen jaurtik eta gora joan da, Victor Martinen nesken jokaldi ona, Victor Martin, txaloak joten, eta ateko sakea Ainhoa Tirapuk atarako dago. Ainhoa Tirapuk atarako dago ateko sake hori. Ainhoa katara, Damarisek buruz ikutu, Maria Zirauki, pasea Unzueren pasea ona Luziarentzat. Kontrola oso ona Luziaren kontrola eskerretik. Area barruan sartuko da Luziaga. Hortxe garrantzen dago aurrelaria, Korpoz Maria ditxigure izan dutzo, azkenan urrundu egin daue Analuk baloia, Sierrak urrundu, Alessandraren kontrola, baloia bajatu, eskumara zabaldu, hortxe dago Luzia, eskuin laterala Luzia metroak irabaziz, Damarisek urteten dutzo, azkenean Luziak baloia mantendu, Alessandra baloia, Mari Carmen egaz jokatu. Mari Carmen metroak irabaziz, Mellado Laurita, eskerretik jokatzen, Laurita Sierrak urten falta. Ez, epaiak ez dago eserra dirazi, baloia urrundu egin dau, Morazak eta alboko sakea Madrilentzat izango da. Hortxe Mellado, baloia zapaldu, oso ondo, Alessandra, kapitainak buelta emon. Hortxe dago, pasea eskumara, Analu, edertu alboko sakea, Atletiken alde, hortxe ikusten dozu ez, Atletik zalea bitu zilako giro dauen hor, bitu. Banderak, umeape bai, haupa Atleti, hori zida eta geure etorkizune be. Alboko sakea, Luziak baloia kanpora bota eta gero. Eunatek atarako dau, alboko sak hori, Nekanegaz baduiko egin. Eunatek erdira, Banesa. Banek baloia aurrera, Moraza oso ondo orain Atleti baloia mobi duten, Sierraga jokatu. Unzueren kontrola ona izan da, baina urrundu egin dago azkenean baloia Lauritak eta baloia geuretzat. Damarisek buelta emon, gehiago zabaldu, Eunate dagoen tokira. Eunatek baloia Maria Zirauki eskerretik jokatuten aurrean Luzia duko, Maria barrurantza dator, pasea ona Unzue Damaris eritxi, Damarisek eskerrez oso ondo Sierra, eskumatik jokatzen hortxe Ainhoa Moraza, zapaldu baloia Ainhoak, Unzueri barrio be baloia, ez dago jokoz kanpo Sierra, barrurantza dator eskuin laterala, eskerrez erdidatu, Nekane datzen geltu biako, Maria ez da baloi hortera heldu, bai heldu da Unzue. Mellado berreskuratuko dau, falta. Unzueren falta Mellado hori. Eta baloia talde Madrilarrak atarako dago 16. minutuan. Lezaman ez dago bolik. Papes nahi jarraitzen dugu. Hortxeago baloiagaz Luzia, Nekane, bat biko egin, Luzia barrio be, falta dago hor, arbitro! Jasminek eskerrez urrundu, Banesa eta Beckman jarraitzen dau, Banesak ikutu eta Garasik, seguruenik Ainhoa jokatuko dau, Ainhoak zuzenean baloia urruntzeko, baina baloia kanpora joango da,
Bai, Sierrak ez dagoelako baloia kontrolatuko. Amazazpigarren minutuan, Lezamako instalazioetan, gol barik jarraitzen dugu, nesken partiduan Atletikek bapez, Madrilek bapez. Baloia Villegasek atarako dago alboko sakori. Beckmanega jokatu aurrean Vanessa. Beckman lepoz jokatzen pasea Laurita. Lauritak baloia zapaldu, erdiretu egileke, kontu jokalari honega zabile da eta azkenean korner. Madrilentzat kornerra, Vanessa Ginbertek baloia ikutu dagoelako. Eta hortxe doan Mellado korner hori ataratera. Mellado katarako. Mellado katarako da korner hori. Hortxe doan Mellado, kornerra ataratera, kornerra atara Mellado kondo doa, Ainhoa Kukubilez baloia urrundu. Hortxe gonda Lucia, baloia moztuteko prest, Augustinaren erdiraketa, baloia Unzueri helduiako. Unzue baloiagaz, azkenean Jasminek baloia moztu, baloia Lauritarentzat, baloia atzera. Mari Carmen, Jasmin, eskerretik jokatzen orain Villegas, baloiagaz. Esparkatu analu da, leku saldatu dabe. Mellado jaurti gora. Baloia gora joan da, eta teko sakia izango da Atletikentzat. Baloia Unate, baloiagaz, Maria Zirokiagaz jokatu. Alboko sakea Atletikentzat izango da. Atara, Damaris egurrola baloiagaz, baloia Unate Riemon, barrio B, Damaris, baloia alboko sakea Madrilentzat izango da. Lucia katarako dau, alboko sake hori, ez, azkenan Atletik katarako dau. Trampa ingure izen da. Unate katara bat biko egin, Lucia Gaz, pasea ez da hona izan, ez dira ondo konpondu. Eta alboko sakea Madrilek katarako dau, Lucia gain zuzen be. Mellado baloiagaz, Mellado katzera, hortxe dago Agustina. Agustina katzerago, atezainari emoteko. Morazaren gorputzen jo eta kanpora. Barreak hemen. Oso ondo hor, Ainhoa Moraza, presiñoan. Lastimea, erretzaz hori ez da zuzenean, atera joan. Mari Carmenek baloia aurrera, hortxe dago Villegasek eskerrez. Analugaz jokatu gure, baina baloia ez Lauritagaz, baloia joan eginda. Eta alboko sakea Laurita ez taldu. Eta alboko sakea Sierrak atarako dau. Unzuegaz bat bikoa. Sierrak baloia mantendu oso ondo, falta begin dutxe. Sierra jarraitzen da oso ondo baloia erdira. Unzue hor erratu eginda. Analu lurrea joan da, ez dago falta egin epailea. Nekanek baloia atzera, Sierrak Nekanek Ainhoa Morazak jokatu. Ainhoa Morazak baloia atzera. Barrio be Sierrari emoteko, honek eskerrez Vanessari, Banek, Damaris, egurrola, buelta emon Damarisek. Damarisek Mariagaz jokatu, Maria Zirauki, Neka, oso ondo Mariagaz bat bikoa, atzetik etorte Jasmin, loapurtzeko Sorian, baloia ez da helduko Ainhoa Moraza baloi horretara. Eta korner, ez, kornerra da, Madrileko jokalari baten gorputz, hainkan jo dau baloiak, Mariak errezoia dauko. Baina epaileak ateko sake aderezi da. Hortxe dozu errepikapena. Horra inkan joten dutxo, Madrileko jokalariari. Hogeta bat garren minutuan gagoz. Nekanek buruz ikutu. Euskaltelek eskainitako partidua dozue. Atletik Madrid 11. jardunaldian. Momentuz Lezaman Bapesna hogeta bigarren minutuan. Eta dinogu moduan.
Euskaltelek eskainitako partidua zeue guztiok hortxe ikusteko. Kontuz Maria, Morazak baloia moztuko dagoelako. Ainhoa Morazak erdiatu, Lucia Paparres penalti. Bai, penalti. Jode, ez da, egon. Arbitro. Min hartu dobor Luziak, lurrean dago. Nik errepikapena ikusi gure dut. Hortxe, Morazak baloia moztu egiten dau, oso ondo baloia aurrera bota, erdiratu, eta ez dakit, ze berandu heltzen da, baina ez dakit Lucia enbeste ikutzen dauan, askori besteu protesta hau, Lucia Garziak, venga, ia hor, ez dago igual ezer. Beckman baloia gaz, oso ondo, Sierrak baloia moztu, Eunatek, luze jokatu, Maria burrukan Lucia gaz, Lucia eta Maria falta. Bai, hor falta dira ziko dau, Maria Ziraukiren falta, Luzieri egendakoa eta nekanekor lasaitasuna eskatzen dutzo Eunateri. Ze pasen da ba, epailea. Falta atarako dau, Luziak. 23 minutuan gagoz. Luziak luzea atara. Beckman eta Garasik buruz ikutu. Damaris entzat, baloia. Damarisek Unzuegaz jokatu. Unzueg buelta emon, hortxe dago Sierra. Sierraren kontrola, Barrio be Unzue, Laprastegi dago Alessandrak. Ez Mellado izan da, jauzi dana. Yasmin. Hortxe dago Laurita, Beckmanek jarraitzen aurrean oso sendoa da, falta. Unzueren falta. Eta Madrilek atarako dugu falta hori. Sartu da Barrio be Agustina. Agus. Orain bota lotzen. Eta hortxe dozuen Mellado. Falta hori atarateko. Area barruan ipiniko dau. Seguruenik. Area barruan ipini. Yasminek buruz ikutu. Baloia Sierra eta Laurita. Kontuz, Laurita area barruan sartu aldalako. Jauz eginda Lauritare pasea. Gora! Ufa! Bilegasen jaurtik eta azkenengo momentuan penalti eskatzen da behor. Ia Barrio ikusterik daukagun. Hortxe Madriekoak hor, lurrera joan da. Hor penalti eskatzen eban Lauritak. Baina epaileak dino ez dagoela ezer. Atara baloia. 25. minutuan, Eunatek baloia urrundu. Hortxe Ainhoa Moraza eta Bilegaz. Ainhoa ez da helduko. Eta alboko sakea Madrilek atarako dau. Bilegazek atara, Mari Carmenegaz jokatzeko. Mari Carmenek baloia Paolari eta Paolak Agusegaz jokatu. Agustina. Metroak irabazi izaguz. Eskumaz baloia luze. Eunatek buruz baloia moztu. Yasmin ez talduko bai Lucia. Luziaren kontrola. Barriro be Eunategaz jokatu. Eunate baloiagaz. Baloia zapaldu, Yasminek baloia urrundu, Garasi helduko jako, Garasik eskerrez luze, Lucia eta Nekane hortxe, Luziaren barroan sartuko da, aukera hona izaleke, erdiratu eta baloia Paolaren eskuetara, ez da urten. Korner askatzen eban hor Luziak, abai azkenen urten egin dau, korner. Ondo, transistorak funtsiona egiten dau. Hor marrazainak ikusi dau, kornerera urten dauela, eta marrazainak agiduta azkenean kornerra izango da Atletiken alde. Ba momentuena gola sartzeko. Maria Ziraukik atarako dau korner hori. Venga Maria. Eskumako beso altzau. Estrategiezko jokaldia izaleke. Mariak area barruan ipini. Lucia buruz ikutu. Urrundu ezean hor Mellado. Azkenean baloia Yasminek urrundu dau. Eta Beckman baloiaren bila ez da helduko. Eta alboko sakea izango da Atletikentzat. Hortxe doa Sierra. Alboko sake hori ataratera.
Sierra Katara alboko sakori hortxe Luzia, kanpora bota baloia Villegasek, eta alboko sakea metro paretxo bat aurrerago. Ez, Madrid atarako dago, nire gogoak izendia. Villegasek atarako dago, alboko sakea Madrilentzat. Villegasek luze, Ainhoa Morazak buruz ikutu, Jasmine Pebai, Beckman dator orain, Sierra Gazburrukan, alboko sakea Atletikentzat. Beckmanek bota dagoelako baloia kanpora. Sierrak baloia atzera, Vanessa, Bane Garasigaz jokatu, Garasik Ainhoari, eta Ainhoak baloia zapaldu, luze jokatzeko. Nekane topetan, Nekak baloia ikutu, Ainhoa Moraza ondo baloia Luziarentzat eskumatik. Luzia eskumatik jokatzen aurrean Villegas dauko, oso ondo aurrera hartu, erdiratu, Agusek baloia ikutu eta urrundu egin dago azkenean Mari Carmenek. Baloia atzera, oso ondo Sierrak, azkenean ezin izan du Laurita atzan itxi eta alboko sakea izango da Madrilentzat. 28. minutuan, Lezaman ez dago golik, Atletikek bapez, Madrid Club de Fútbol bapez. Atara, urrundu egin dugu Villegasek, ikutu buru Sierrak, baloia Ainhoa Morazak atzera, Damaris Segurolak Eunategaz jokatu, hortxe dator Analu presiñoan, Maria Zirauki, Mariak barrio be Eunateri, Analu presiñoan, Analuk baloia moztu, pase atzera Luziari, Luziak eskerrez Meiadogaz jokatu gure ondo Garasi, Damaris Segurola, Damarisek, baloia Banesari, Bane, baloiagaz, Sierra, kontrola, barrio be Vanessa Gimbert, Joseba Agirre aginduak emoten. Vanesak ez dakinogaz jokatu, baloia zabaldu, azkenean eskumara, Luziaren kontrola oso ona. Baloia atzera, hortxe dago Sierra. Sierraren pasea, Ainhoa Morazarentzat ez dago jokoz kanpo, Ainhoa oso ondo kontrolatu, aria barra sartu, ez da helduko Nekane. Azkenean baloia Villegasentzat, baina Ainhoa Morazak moztu. Ainhoak atzera, Luzia, baloia zapaldu, atzera Sierra. Sierraren pasea, Luziari. Luzia jarraitzen dugu baloiagaz, Unzue katzera, Sierrari emon, Sierrak erdiratu, Nekanenen kontrola ez da ona izan, baina Maria Zirauk hilduko da. Hortxe Maria baloiagaz, oso ondo atzean itxiguro izan daue Luzia, azkenean Luziak baloia, kanpora bota eta alboko sekea izango da Atletikentzat, parkatu. Hortxe dago Eunate atarateko, Garasik, pasea Eunateri, Eunatek erdiratu, Unzuek ez dago errematea egin, Nekane hor burrukan, Jasmin eta alboko sakea. Venga, guazen neska, guazen, ordu erdi. Daroaz partiduak, 15 minutu falta dira atzen aldire altzeko. Eta momentuz Lezaman ez dago golik. Sarritien alako partiduetan horixe izaten da gatzena, lehenengo gola sartzea. Sierrak atrako dago alboko sakea. Ainhoa Morazak Sierrari emon barrio be. Eskerrez erdiratu egingo dagoare barroan sartu, Nekane pasetan ditxi. Eta ez da egon horradi Luzia, ez da baloi horretara heldu. Eta ateko sakea Paula katarako dau, 30. minutuan. Lezaman ez dago golik, Atletikek bapez, Madrilek bapez. 15 minutu, atzen aldire heltzeko. Eta Atletiken oiuak, Atletiken aldeko oiuak jarraitzen dabe, Lezamako instalazioetan. Hortxe Paula Katara, Damarisek buruz ikutu, Bega Ainhoa, guazen apurtxu bat, oso ondo, helduko da baloiotera, Ainhoa Moraza, kornerra lortu da, oso ondo, hori da inteligentziazko jokaldia, kornerra topo gurean eta badoa, Maria Zirauki, korner hori ataratera, venga Maria, ipini ondo kornerra. Errematera, Nekane, Unzue, Damaris, Vanessa eta Garasi. Eskubiak altzau, besobiak altzau. Luziak atarazpitik. Luziak azkenan ezin errematau, Meiado kurrundu. Sierrak baloia lapurtu, baloia atzera. Eunaterentzat, Eunatek buru altzau. Area barruan ipini barrio be. Nekane buruz ikutu eta Paularen eskuetara zuzenean.
Madrilek ipiniko dago Barrio be baloia jokoan. Hortxe dago Lucia. Luziak Agustinagaz jokatu. Agustinak luze. Garasik. Ondo. Mariak baloia paparrez bajatu. Maria Zirauki. Atzera, Ainhoa tirapuri. Ainhoak Banesagaz jokatu. Eta Banesak buelta emon erasoko joko azteko. Hortxe dago Sierra. Eskuin lateralean. Sierra Ainhoa Morazari emon, presioan hor Villegas, baloia azkenean, Mellado estaldu, Sierra ederto baloia eroa. Venga, guazen Unzue, bestaldera, Damari Segurola, venga, guazen, eskak. Eskerrera, Eunate dagoan tokira, Eunatek Mariaga jokatu, badbikoa egin oso ondo jaltzen da, azkenean moztu egin da borra Agustinak, baloia Luziarentzat, Luziak Barrio be Agustegaz jokatu, Agustinak Luziari, eta Luziak baloia kanpora bota, alboko sake Atletikentzat izango da, txaloak, Atletikeko neskentzat. 13 minutu, atzen aldira heltzeko. Hortxe dago Eunate, baloiagaz. Eunate katara, Maria Ziraukiagaz jokatu. Baloia azkenean, Melladoren aiketara heldu da. Hortxe dago Analu. Analuk laprast egin dau baloia Eunaterentzat. Zirauki, Maria metroak irabaziz, Lucia, eskerretik jokatzen, baloia zapaldu. Azkenean Analuk baloia falta eskatzen dau, falta. Luziaren falta Analuri, eta baloia Barrio be talde Madrildarrak atarako dau. Hortxe dago Lucia. Baloi hori atarateko. Lucia bidago zelaian. Gure Lucia eta Madrildarren Lucia. Baloia hortxe, Luziaren txat. Lucia kontra Lucia. Esan da moduen erdiatu. Erdiak eta urrundu egin dau. Luziak kontrolatu. Baloia Beckman. Joan egin jako. Ingelesari baloi hori. Eta alboko sakea. Eunate katara. Garasi. Banesak baloia Sierragaz jokatu, Sierrak aurrera, Nekane estaldu, Mari Carmen Arinago heldu delako, Alexandrak, hortxe Lauritagaz jokatu gure, eskerti jokatzen estalduko Laurita, eta alboko sakea Atletikentzat izango da Barrio be. Erloju aurrerantza, 34 minutuan. Sierrak atzera, Banesak baloia urrundu gure, gora oso gora, Nekane hortxe burrukan Villegas egaz, azkenean Morrazak baloia aurrera, Mari Carmen eta Lucia, falta. Falta Atletikek atarako dago. Hortxe dugu, Sierra, falta hori atarateko. Sierra baloiagaz. Sierra karea barruan ipine gure. Damarisek buruz ikutu urrundu egin dago Agustinak azkenengo momentuan. Villegasek eskerrez urrundu. Sierrak ikutu Lauritaren jaurtik eta alboko sake atara. Hortxeago Sierrak baloi atzera. Garasi. Hortxe baloia Maria Zirauki. Maria baloia galtzeko zorian. Baloia Unzuren txat. Pasea aia heltzen dan Sierra, azkenean baloia Lauritak moztu, Mellado baloia atzera, Villegas, Garasi, eta, jokoz kanpokoa. Atalarin, Banesagaz jokatzeko. Banesak eskerrera. Eunateri, 10 minutu falta dira, atzen aldira heltzeko. Garasi.
Garasi baloia luze. Unzuek baloia bajatu paparrez, hortzeago Lucia, metroak irabaziz, Luciak oso ondo eskerrera, Mariari, Mariak erdiratu Mariak, urrundu azkenea baloia Nekane, Jaurti gileke, eskerrez jaurtiko dau, Jaurti, kanpora! Jaurtik eta ona, Nekanek eskerrez egindakoa baloia kanpora joan da, aukera garbiena, Atletik entzat, 37. minutuan, Nekaneren Jaurtik eta hortxe dozue barrio be jokaldien errepikapena eskumaz, baloia eskerran ipini, eta Jaurtik eta baloia kanpora joan da, Paola katarako da bateko sakea. 37. minutuan gagozanean, benga oazen Atletik, 8 minutu, atzen aldiraltzeko. Paola Katara, Jasmin eta Damariz, baloia Unatek buruz ikutu. Bajatu Lauritak baloi hori, oso ondo Unzuek baloia moztu, Morazari emoteko, Ainhoa Morazak buelta emon, baloi atzera, Vanessa Ginbertek oso ondo, baloi atzean itxi dau, Beckman, Hortxe, Garasi, edo parkatu Damarizek baloia eskerrera, Eunategaz jokatzeko, Eunatek jarraitzen dau baloiagaz, baloia zapaldu esker lateralak, aurrean duko Analu, Eunatek jarraitzen dau erdiratu, eta baloia Lucia, barruan, Moraza estaldu eta konerra izango da. Hau Atleti guazen, 38. minutuan. Benga, txaloak Lezaman, 7 minutua atzen aldiraltzeko. Hortxe doa Maria Zirauki. Korner hori ataratera. Kornerra atarako daun Maria Ziraukik. Eskumako beso altzau, Mariak eskerrez, atara konerra, Damariz, Paoloen eskutara. Paolak atarako dau, luze, atara Paolak, baloia hor Sierrak pasetan itxi, eta alboko sakea, Atletik entzat izango da. Benga, guazen eskak, Sierrak atarako dago alboko sakori, Vanessagaz jokatzeko, Vanessak Ainhoari, Ainhoak luze, eskumaz, oso ondo Morazak baloia erdira, ialtzen da Damari, ondo, Maria Zirauki kontrola, joan eginako eskua, arbitro, baloia Analuk Bilegazegaz jokatu, Mari Carmen, Alexandra, kapitainak Beckmanegaz jokatu, Mellado, ondo buruz orain baloia moztu, Vanessak, Morazak Sierrari emon, Sierraren kontrola ona, erdira baloia, Garasi, benga guazen, Joseba Agirre aurrerantza joateko neskari izaten, baloia Unaterentzat, esker lateralak, baloia zapaldu, barrio be Garasi, Garasi badazpada Ainhoagaz jokatu, eta Ainhoak baloia baluze jokatuko dau, 40. minutuan gagoz. Euskaltelek eskainitako partidua dozue, eureri esker eskaintzen dugu partidua, kontuz Maria Zirauki eskerti jokatzen arrisku egon leike, hortxe jarritzen du Maria Jaurti, Paolak, ez da urten, gol, Atletiken gola, Nekaneren gola. Eldu da azkenean, kostata, baina eldu da Maria Ziraukirin Jaurtik eta ona, Paolak gelditu eta erretzasean Nekanek hortxe. Zaka, aurrelariak egiten dauen moduan, lehenengo gola markagailura igo dau. 40. minutuan Lezaman, Atletikek bat, Nekaneren gola, Madriek bapez hortxe errepikapena. Jaurti egiten du Maria, Paolak gelditu eta erretzasean txak. Aurrelari honak, aurrelari finak egiten da moduan, Nekaren gola, bat eta bapez, Atletik irabazten. Eta orain atzen aldira, seguru asko ben lasaiago joango gara. Hortxe Atletik baloiegaz, Mari Carmen. Atletik nipe, Madril, Jasmin, Jasminek atzera,
Agustinak Luziagaz jokatu. Atletiken aldeko Juak, Lezaman. Hortxe jarraitzen dau. Luziak baloiagaz, barrurantza dator, pasea ez da ona, Banesak berreskuratuko dau, Banesak Damarisegaz jokatu, Damarisek Maria Ziraukiri emon, eskerretik jokatzen Maria, pasea erdira oso ondo Damarisentzat, Damarisek metroa dauko zaurretik barriro be, Mariari emoteko, eskerretik jokatzen Maria Zirauki, hor azkenean baloia ikutu egin dau Agustinak eta baloia Mari Carmeneri, honek Paolari, Paolak baloia urrundu Damaris eta Mellado, min hartu dau Melladok, baloia Jasmineri helduiako, Alessandrak baloia urrundu alizen dabe moduan, Sierrak zuzenean Mari Carmeneri eta Mari Carmenek Paolagaz jokatu, 42. minutua laster beteko da, Paolak Mari Carmeneri emon, ezin dabe atara, errez, Villegas, eskerretik jokatzen esker laterala, Villegasek baloia urrundu, Beckman eta Vanessa oso ondo Banea. Orain ganera parkamen askatu. Garasi baloia zabaldu eskerrera. Eunate, Zirauki, Maria Zirauki baloiagaz, erdira Luziari, Luziak ikutu Damariseri heltzeko, Damarisek eskerrera, Sierraen baloia oso ona, Unzue pasean Ekanerentzat, Jokoz kanpo ez dago, baina falta egin dau, epaileak ez dago ez erre da, zi. Orain Agustina Gazor burrukanen ibili da, eta Paola katarako da bateko sake hori. Baloia kurten egin dau, eta alboko sakea Madrid atarako dau. Minutu 2, 45 minutu heltzeko. Ez dago emoten epaileak, asko luzatuko dauanik edo ezer luzatuko dauanik, motibo askoripe ez daukaz. Agustinak luze, Beckman topetan kontuz orain, ez dago Jokoz kanpo kontrola ona da, baina oso ondo Vanessa, baloia inoa tirapuk urrundu. Agustinak buruz barrio be Melladori emon, Mellado katzera, Luziak Melladori, honek buelta, eskerrera Laprast egin dau, Sierrak baloia mostu buruz, Unzue buelta emon, Ainhoa Moraza aurrean dauko Villegas, baloia atzera, Sierrari emoteko, eta Sierrak Banesak inbertek Damarisek buelta emon, pasea ona da, Luziarentzat ez dago Joskampo, Luzi eta Mari Carmen, hortxe kontrola egingo dau, Mari Carmenek, edo Luziak barkatu aurre Mari Carmen, oso ondo Luzia atxaritxio Mari Carmen, eta korner. Txaloak Luziarentzat, oso ondo Luzi. Eta badoa Maria Zirauki. Korner hori ataratera. Tun. Pentsat kuinen abestia kantuko da. Errima olen egon dia. Kornerra atarako dau. Maria Ziraukik. Eskumako besoa altzau. Ez dau luzatuko ezer. Lehenengo zatia dinot epaileak. Zemarra zeinari ikusi dutzat esaten. Saioa delegatuari ez dauela ezer luzatuko. Beraz, 40 segundu falta dira. Lehenengo zatia amaitzeko eta honena markagailuan Atletik aurretik dagoelako. 40. minutuan Nekanek sartutako golari esker. Baloiagaz Eunate baloia Damariseri emon. Damaris Egurrola. Hortxe Luzia badbiko egin, Unzuegaz, atzean itxi dau Laurita, Unzuek jarraitzen dau baloiagaz ez dagin noga jokatu, azkenean baloia zapaldu, hortxe jarraitzen dau Unzuek, baloia eskerrera zabaldu, Mariari azkenengo jokaldia izango da, Maria Ziraukik eskerrez erdiratu ona da, Moraza ez da heldu eta azkenean baloia, nora doa, bastagi kornerra edo alboko sake edo Esebesen Morazak lortu dau. Sierrak Unzuega jokatu, Unzuek erdiratu, Luzia estaldu baloi horretara, ia Damaris zeltzen dan, Damarisek baloia kontrolatu, falta egin deutze Damariseri, baina jarretzeko dine paileak, Unzue, Atletik orain presionetan, 45. minutua bete da, amaitu da, bagoaz atzen aldira, Atletik irabazten bat eta bapez, Nekaneren gola, 40. minutuan laster bueltako gara. Eunate karia barruan ipini, Garaziz taldu Nekane, korner. Azkenean Mari Carmenek baloia kanpora bota dau. Dira Alessandra gehiago zabaldu dau, Laurita gaz jokatu, zor Sierrak urteten dau. Laurita eskerretik jokatu duten, aria barruan sartu, Laurita Beckman, kontuz Beckman honegaz, pasea atzera, Jasmine jaurti gora. Jasmine jaurti, Mellado jaurti gora.
Morazaren gorputzen jo eta kanpora. Eskenitako partidua zeu guztiok hortxe ikusteko. Kontuz Maria, Morazak baloia moztuko dagoelako. Ainhoa Morazak erdiatu, Lucia Paparres penalti. Bai, penalti. Jodeko, oso ondo aurrera hartu, erdiratu, Agusek baloia ikutu eta urrundu egin dago azkenean Mari Carmenek. Ainhoa Morazak Sierrari emon barrio be. Eskerrez erdiratu egingo dagoaren barroan sartu, Nekane pasetan ditxi. Eta ez da egon horra di Lucia, ez da buru altzau. Aria barroan ipini barrio be. Nekane buruz ikutu eta Paularen eskuetara zuzenean. Mariak erdiratu Mariak. Urrundu azkenean baloia Nekane. Jaurti gileke, eskerrez jaurtiko dau, jaurti! Kanpora! Ezen dago erdiratu. Eta baloia Lucia, aria barruan. Ai, Moraza estaldu eta konerra izango da. Hau, patozue, eureri eskerrez kentzen dugu partidua. Kontuz Maria zirauki eskerti jokatzen arrisku egon leike. Gortxe jarritzen dugu Maria jaurti. Paula, ez da urten. Gol. Unzue pasean Nekanerentzat Jokoz kanpo ez dago baina falta egin. Mariatxiei ez etortzeko esatea ahaztu. Ai, gaixua. Papiringo. Pendejete. Nakísimo. Chismoso. Zaila da Paulina de la Morak bezala hitz egitea. Olvide cancelar el mariachi. Baina Euskaltelekin nahikoa duzu botoi bat sakatzea La Casa de las Flores ikusteko. Lauka dekoa Netflixekin aldatu telebista ikusteko zure era. Agurtuzak kakaz. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Lierri, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Olvidé cancelar el mariachi. Salúdame al cacas, güey. Pendejete. Nakísimo.
Chismoso. Imitar a Paulina de la Mora es difícil. Olvidé cancelar el mariachi. Pero ver La Casa de las Flores con Euskaltel es tan fácil como pulsar un botón. Deco 4K con Netflix cambia tu forma de ver la tele. No me sean huevones, cabenzots. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen Dani, klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Mierri, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Mariatxiei ez etortzeko esatea ahaztu. Ai, gaixua. Papiringo. Pendejete. Nakísimo. Chismoso. Zaila da Paulina de la Morak bezala hitz egitea. Olvidé cancelar el mariachi. Baina Euskaltelekin nahikoa duzu botoi bat sakatzea La Casa de las Flores ikusteko. 4K dekoa Netflixekin aldatu telebista ikusteko zure era. Agurtu zak kakaz. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, Jon, Aitor, Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Mierri, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Itxi, Iker. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas.
olvidé cancelar el mariachi. Salúdame al cacas, güey. Pendejete. Naquísimo. Chismoso. Imitar a Paulina de la Mora es difícil. Olvidé cancelar el mariachi. Pero ver La Casa de las Flores con Euskaltel es tan fácil como pulsar un botón. Deco 4K con Netflix cambia tu forma de ver la tele. No me sean huevones, cabenzots. Bueno, hementxe goz barrio bigarren zatiari hasiera emoteko. Atletik irabazten dago bat eta bapez, eta ondino bigarren zatia faltaiako. Atletikak ipiniko da baloia jokoan hortxe duko augulako neka. Baloia atarateko prest, eta bi jokalariak zelaian dago, epaileak baita be. Eta Atletikek aldeak handitu egiten dagoa zan. Gero partidu amaieran sufridu ez egiteko. Hasi da bigarren zatia lezaman, Damari Segurrolak baloia luze jokatu. Morazarentzat, Ainhoa Morazaren kontrola ona. Lucia area barruan. Lucia gerriratu, Nekane! Azkenean urrundu egin dago baloia Jasminek. Baloia Luciari helduiako. Lucia gerriratu barrio be, Jasminek ikutu. Baloia Lauritarentzat, Lauritak urrundu. Mellado eta Beckman jokatzen, hortxe jokalari ingelesa Beckmanek baloia, Vanessa katzera, Garasik eskerrera Mariaga jokatu gure izan dago, baina Luziak baloia moztu, Zapaldo baloia Luziak, hortxeago Agustinaren pasea ez da ona izan, baina baloia Mariarena Jasmineri etorriako, Jasminek eskumara, Garasik Damarisek jokatu, Damari Segurrolak baloia atzera, Vanessa Ginbert, Vanesak baloia Garasiri emon. Garasik eskerrera. Eunateko zondoatzen litxi dago analu. Hortze jarritzen dago Eunatek. Moztu baloia Mari Carmenek. Eta Garasik. Horre buruz emon gure izan dut Ainhoari, baina baloia behan gilditu dago. Sierraren pasean Ekanen zan, Mari Carmenek moztu, orain urrundu Bilegasek, Mellano eta Damaris falta. Bai, Melladoren falta. Damari Segurrolari egindakoa. Garasik baloia luze, hor ez da inor helduko. Luziak baloia urtetan itxiko dau. Eta ateko sakea Paolak atarako dau. Arina atarabe, Mari Carmen egaz jokatzeko. Hortxe Mari Carmen metroak irabaziz, baloia Luziak ikutu eta alboko sakea Madrilentzat. Geurien mondo eskua. Atletikek atarako dau, Sierrak. Unzue barriro be. Buelta emon Unzuek. Baloia aurrera Luziarentzat, Jasminek baloia moztu Madrilentzat eta Agustinak baloia Paula bere atezainari emon. Agustinak Alessandra jokatu gure. Hortxe kapitaiak baloia Mari Carmen eriemoteko. Ezin atara baloia Madrilek Atletiken presiño osona. Eunatek buruzikutu, Nekanek Jasmin. Baloia Maria, zirauki helduiako eskerretik Maria. Ia erdiretzei daukan, erdidatu Maria, Lucia pasetan litxi. Baina hor ez dago inor, Lauritak baloia urrundu eta baloia zuzenan Eunaterentzat. Damari Segurrola, Damarisek eskerrez, Paularen eskuetara zuzenean. Bueno, baloi jabetzea Atletikek dauko, bigarren zati honen hasieran, 48. minutu oraintxe bertan beteko da, eta Paolak atarako dau baloia, talde Madrildarrak erasoko joko hasteko. Harin atarabe, baloia Bilegasentzat, Bilegasen kontrola ona. Atzera Mari Carmen egaz jokatu. Ainhoa Moraza presiñoan. Bilegas, orain Sierra da presiñonetan da biena. Agustina baloia urrundu, Laurita ez talduko. Txikitxo data, salto egin dugu baina ez taldu. Eta alboko sake atarako dago Atletikek. Beckmanek eskularruak entzen dauz. Ez dauka hotzik. Bani badekot. Sierra, leku askatzen epailari, atara Sierrak. Unzueri pasori joan eginako, ez da ona izan. Eta alboko sakea, Bilegasek atarako dau, Madrilentzat. Atara, Melladogaz jokatu, Melladog baloia atzera Agustina. Agustina metroak irabaziz, Bilegas, baloiak ez da urten.
azkenean baloia Luziak, zer? Ez du baloia urtean? Bueno, Villegasek atarako dago alboko sakea. Hemen gure aurran izan da, baina bueno, nik ez dut baloia urtetan ikusi, baina epaileak badino alboko sakea dela, epailari kasu egin berriako. Mellado, ez da kontrola hona izan, Damaris, Jasminek ikutu, falta, Jasminen falta Damaris segurrolari, epaileak adirazi dau, eta Damarisek atarako dau falta hori. Gero gogoratu arratsaldean ametxe gongo garela barrio be. Bilbao Athletic Langreo arratsaldeko bostetan jokatuko dabe, Gaizka Garitanoren mutilek, eta gu geuk hementxe streaming bidez emango dugu, zuek nahi badozue behintzat, bostetatik aurrera Bilbao Athletic Langreo partidua. Unzue baloiagaz, Jas Beckman atzetik etorrite baloia moztu, hortxe Beckman, metroak irabaziz, pase askumara, Analuren kontrola ez da hona izan, Maria Ziraukik baloia Atletikentzat, Lucia, metroa doko zaurretik, Agustin aurrean, Lucia aurrean, Agustin atzean itxigure, oso ondo Luciaren barba pase atzera, oso unzue jaurti, gol, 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 Gol Atletiken gola, Unzueren gola, bigarren eipintzen dau markagailuan Atletikek, ondo izten dau bideratuta partidua, 51. minutuan, oso jokaldiona Luziak eskerretek egindakoa pase atzera, eta Unzuek hortxe dozu errepikapena, atzan itxidau Agustina, pase atzera, eta atzetik etorrite Unzuek, baloia barrura, Lezaman, 51. minutuan, Atletikek 2, Madrilek bapez, aupa neskak eta aupa Atleti. Atara Beckmanek Melladogaz jokatzeko eta honek Alessandrari. Alessandrak eskumara, Lucia. Hortxe Lucia baloiagaz, Jasmin, baloia Damaris mosteko zorian, azkenean Jasminek baloia kanpora bota dau, eta alboko sakea Atletikentzat izango da. Eunatek atarako dau, eskerretik alboko sake hori Atletikentzat, atara Eunatek Damaris, Damaris segurrola, baloiagaz, atzera baloia, Banesak inbertegaz jokatu, Banesak erdira, Unzue baloia zapaldu, egalera baloia zabaldu, Sierra metroak irabaziz, eskuin lateralak hor metroa dokoz, Ainhoa Morazak, Sierrari eman gure baina Villegas helduko da. Eta alboko sakea Atletikentzat izango da. Hortxe doa Sierra, alboko sake hori atarate ikusten duzu, zeuen iruditan. Marrazainaren alboan. Sierrak atara, Nekanegaz jokatu, Nekanek barriro be, Sierrari emon. Sierrak erdiratu, ez da hor Lucia baloia hortera heldu, Alessandrak baloia urrundu, Damariseri helduko jako baloia, baina ezin izan dau kontratu, Beckman, lurre joan da Beckman, ez dago faltarik, Maria Zirauki baloiagaz, Jasminek baloia moztu, kontuz kontrara zonegaz, maia ingerrapei garra egiten dira, Analu eskumatik jokatzen, Luziari emon baloia, hortxe Lucia, erdirantza dator, Lucia, Alessandrak baloia atzera, Mari Carmenek Villegasek jokatu, Villegasek Mari Carmen eriemon barriro be, hortxe baloia Alessandra kapitainak, Mellado, baloi ondo modituen ora, Melladoren paseak Beckman entzat, ondo moztu dau garazik, Maria Ziraukik baloia Damaris segurrolari emon, Damaris segurrola, pasea atzera, Sierra dagoan tokira, Sierrak Banesak inberteri emon, Banesak Damariseri, Damarisek atzera Garasi, ondo modituen orain baloia, Atletik, Garasik atzean itxido Mellado, bado horrerantza zentrala, haupa Garasi, hola, valiente, pasea, Lucia, ieltzen dan, ez da helduko, bai, heldu da oso ando Lucia. Super Luzi, hortxe ikusten duzue Lucia, bat biko egin, area barroan sartua Lucia, Lucia jaurti, gol, que txitxarro, gol, Luciaren gola,
zelako gola, Super Luziaren hirugarrena. Itzela, Luziak sartu gola bata. Altxe, baloiak ize urten dagoanean, jarraitu egin dagoalako. Hortxe dozue, hortxe hartzen dago baloia. Atzean izten dago aurkaria, Agustina, hortxe ikusten dozue. Area barruan sartzen da, eta baloia eskumaz barrura. Txitxarrazo, esanen da moduan, eta merezitako txalo zaparra da, Luziarentzat Atletikek 3, Madrilek Bapez, 55. minutuan gagozanean. Atara erditik, Madrilek, Alessandrak Mari Carmenegaz jokatu. Baloia Sierrarentzat, oso ondo Moraza Nekaneri, Nekanek Unzuegaz jokatu, eskumatik jokatuten, Unzue, hortxe lanean dagozaneak alde batera doa zen, eta alboko sakea, geuretzat izango da Atletikentzat. Sierrak atarako dago alboko sake hori. Sierrak atara, Nekanek ez da kontrolatu, Jasminek erdira, Analu Beckmanegaz jokatu, oso ondo Garasi, baloia Damaris segurrolentzat, Damaris jaurti urrunetik, Paula korner. Aupa Damaris, oso jaurtik eta ona. Damaris segurrolaren jaurtik eta eskerretik, Paolak baloia kornerera desbidratu dau. Eta hortxe dozu errepikapena barrio be, Damarisen jaurtik eta Paula kornerera. Hortxe, Maria, alboko sake hori atarateko. Eskumako besoa altzau. Ia ondo doan erdiraketa, erdiatu Maria Ziraukik, Paola Kukubilez urrundu, baloia Naluk urrundu dau, lurrean dago jokalari bat, usteot Bilegas dela, lurrean dagoana arbitro, Bilegas lurrean dago, zutundu da, baina barrio beleuniko. Hortxe, ia Bilegas ikusten dugun, hortxe dago Bilegas, Luziak parkamen askatu, zutundu da, ez da jarritzeko hortxe ia errepikapena. Hor golpe hartzen da, ez da Atezaina, Lucia, danak batera. Baloia tara, Meiadok baloia kiroltasunez bueltau, Txaloak, Madrileko neskei, kiroltasunez. Eunatek atarako da, alboko sake hori, 57. minutua bete da, edo 12. minutua bigarren zati honetan, Banesak baloia eskumara, hortxe dozue Sierrak Morazaga jokatu, barriro be Sierra, presinuan Laurita, Banesak Ginbertek Garasiri, beste zentralari, Garasik baloia aurrera, Nekane, oso ondo Nekanek falta eskatzen dago, epailak jarraitzeko dino. Eunate eskerretik jokatuten, Eunateren pase aurrera Unzue katzera Nekaneri, oso ondo orain baloia modu duten Atletik. Nekanere pase Ainhoa Moraza, eskumatik Ainhoak erdiratu, ez da goinorbi garrizutu oinean, Maria Zirauki ez taldu. Eta ateko sake izango da Madriletza, Txaloak lezaman. Ateko sakea, Paola katarako da Madrilentzat. Atara laburrean, Mari Carmenek Bilegasega jokatu, Bilegasek baloia erdira, Meiado ez da heldu, Garasi helduko da Arinago, hortxe dugu Garasi, Nekaren pasea Lucia, geldituko da bakarrik ialtzen da Lucia, Paularen eskuetara. Gitxi gaitik, Jasminek baloia atzera, Mari Carmenek Bilegas, esker lateralean baloia, barrio be, Mari Carmeneri bueltau. Hortxe metroak irabaziz. Beckmanegaz jokatu gure izan dau, azkenean Jasmin, Beckman orain baloiagaz, Nekane, Alessandrak baloia Meiadori enbon barrio be, Alessandra Beckmanen txatzan baloia, baina baloia Garasi moztu dau. Lucia, oso ondo, Maria Zirokik baloia moztu, pasea Lucia eskatzen, Maria baloiagaz, Maria jaurti laprast egin dau.
Laprast egin dabor Mariak. Eta Madrilek atarako da erasoko jokori. Luze atara Luziak. Buruz ikutu dau Analuk. Baloia Garazik urrundu dau. Maria Zirauki. Hoi kontuz baloi horregaz, Madrid erasora, Analu baloiagaz, Analu Lauritari baloia zabaldu eskerrean, erdiratu eta alboko sakia Madrilentzat. Sierraren ainkan, baloiak jo eta gero. Alabi, ban, entzuten duzue, atletiken aldeko joak. Geuria, Mari Carmen. Baloia atzera Billegazek. Agustina gor eskuin lateralean. Mellado eskerrera, Lauritak ez da kontrolatu eta eganera Jokoz kanpo egoan. Eskerrak ez dauela kontrolatu, baina Jokoz kanpo egoan. Aldaketa egongo da laster baten Madrilen. Saioa delegatu hortxe ikusten dugu pankartegaz. Eta berbetan, Victor Martín, Madridiko entrenatzailea, bere taldekidakaz. Baloia atara, Jasminek buruz ikutu, Mellado Pebai, orain Sierrak, Nekaneko zondo Damaris iritsi, Damarisek Maria Zirauki jokatu, Mariak baloia atzera, Damaris egurrola, Damarisek Unzueri emon baloia, Unzuek, Moraza, Nekane, osondo odrai atletik, baloia mogi duten, Sierrak Nekaneri, Barrio be Sierra, honek erdiratu egileke, erdirak eta ona da, ez taldu Lucia, eta Eunatek, ez da ondo errematau. Ez da bere inki eskerra, Unzue, baloiagaz, Beckman presioan, osondo Unzuek, baloia aurrera, Lucia Jokoz kanpo egoan, jarraitzeko dino epaileak, Alexandrak baloia zabaldu Luziari, hortxeago Barrio be, Alexandra, kapitaina, pasea Analurentzat, kontrola ona Analu, Garazi atzean itxi gurean, Garazik baloia babestu, pasea atzera Ainhoa Tirapuri, eta Ainhoa Tirapuko zondo Damaris egurrolarentzat, Damarisek zabaldu, Eunate dagoan tokira, hortxeago Unzue, Lucia desmarkean egoan, Lucia Maria Zirauki, azkenean baloia Agustinaren ainkan jo, aldaketa egongo da atletiken, Martak urtengo dau, lehenengo aldaketa Maria Ziraukiren partez. Hortxe lehenengo aldaketa, Joseba Agirrek egingo dauana, Maria kanpora eta Marta sartuko da, txaloak Maria Ziraukirentzat, lan hona egin dago gaur Mariak. Berape bai txaloak Armailari. Eta hortxe aldaketa. Maria kanpora eta Marta barrura. Alboko sakea atletikek atarako dau. Eunatek hain zuzen be, 73 minutuan gauzanean. Martagaz bat bikoa egin. Eunatek Martari kontrola ez dauna izan. Analu gura, Eunatek buruz Damariseri emon. Eta Damarisek baloia Banesak inberteri. Banesak inbertek Damarisek buelta emon, oso ondo Marta, ez da heldu. Baloi horretara Marta. Eta alboko sakea Luziak atarako dau. Jasminega jokatzeko bat bikoa egin gure izan dabe. Baloia Martak oso ondo. Luziari emon. Eskerretik jokatzen Luzia. Pasea Martarentzat. Ez dago Jokoz kanpo Martak erdiratu. Eta ondo gurutzatu da Mari Carmen. Eta baloia luzea atara dau. Madrideko zentralak Beckmanega jokatzeko. Bizkarrez jokatzen. Eunatek baloia moztu. Oso ondo Eunate. Martak Luziari emon. Luziak baloia zapaldu, Beckman atzean izteko. Eunate katzera, Damaris egurrola. Damarisek gehiago, Banesak inbert. Banek baloia eskerrez. Ondo zabaldu Sierra dagoan tokira. Ainhoa Moraza inguruan duko. Sierrak baloia bueltea emon. Baloia Unzuerentzat. Marta Unzuek. Baloia
Garasi dauen tokira, Garasi Damari, ondo atletikai lastime, joan egin ja. Euskaltelek eskainitako partidua dozue, gogoratu, Lezaman, 3 atletik irabazten, eta partidua Euskalteleri esker, eskaintzen daugula. Zutunik orain, Victor Martín, Madrileko entrenatzailea, Joseba Agirre ez dugu ikusten, baina seguru asko lasaiago dagoala, markagailuan, 3 etapapez. Jartzen dagoelako, nekaneko zondo Marta Gazbadikoekin, Martaren pasea Morazaren zazan, urrundu egin dau Bilegasek. Baloia, Banesari, Damaris ekatzera, Garasi jokatu, aldaketa gongo da Madrilen. Ia nor aldatzen dagoan Victor Martinek, Unzue, joade eginda kontrola, Beckman, Benman niri falta, bai. Aldaketa ongo da, Jasmin joango da kanpora eta Silvia sartuko da. Eta lehenengo aldaketa egingo da Victor Martinek. Baloiak ondin jo jarraitu egiten dau. Orain txistua jo epaileak eta aldaketa ongo da. Hortxe dozue, Jasmin kanpora eta Silvia barrura. Atletik, oiuak. Silvia Alessandra Gazbatera ipiliko da. Zelai erdi horretan. Ainhoa tirapuka atarako dau. Luze. Buruz ikutu dau Alessandrak. Damarisek, baloia Sierrari. Sierra katzera. Vanessa Ginbert, baloia gaz. Baloia Luze, Luziarentza, Luzia eta Mari Carmen. Ai, lastima, joan egin jako baloia. Joan egin jako baloia Luziari, txaloak beretzat. Eta baloia Paola katarako da, Madrilentzat. Laster baten, bigarren aldaketa egingo da Madrilek. Gortxe ikusten dugulako euretariko mutil bat, aldekide bat, jokalari bateri deika, beraz, Victor Martinek denbora askori galdu barik, bigarren aldaketa egingo da, gogoratu atletiken, Maria Ziraukik urten dauela kanpora eta Marta sartu dela zelaian, eta Madrilen Jasmin izan da zelaia utzi dauen jokalaria, eta Silvia sartu da bere partez. Alboko sakea Madrilentzat da. Hortxe Lucia, alboko sake hori atarateko, atara Meiadogaz jokatuz. Baloia berreskuratu atletikek, Marta katzera baloia, Eunate, Beckmanen ainkan baloiak jo eta gero, alboko sakea atletikentzate izango da. Atararin atletikek, Vanessa Ginbertek, Unzuega jokatu, Barriobe Bane, Vanessa Garasiri. Luziak, aizta pasa onda izan Damarisena, baloia moztu Silviak. Silviak buelta emon, orse jarretzen du baloiagaz Silviak, atzera Mari Carmen dagoan tokira. Mari Carmenek Silviak jokatu barriro be. Ondo eskerrera Lauritari, ez dau baloiak urten, bai, azkenean bai. Baloiak urten egin dau, eta alboko sakea. Eta Joseba Agirren, Damariseri esaten, baloia gehiago mobidu behar dela, alde batetik bestera. Atara Sierrak, Unzueri gaz bat biko egin, baloia Silviak berresuratu, baina pasea ez da ona, ez da Bilegaz pase horretara heldu, eta alboko sakea atletik entzat izango da, hortxe doa Sierra, alboko sake hori ataratera. Nekanegaz bat bikoa, ia Moraza baloi horretan altzenan ez talduko, Bilegazegaz buruko horretan, baloia oso luze joan jako, eta teko sakea izango da atletik entzat. 69 minutua lasterbeten beteko danean, eta Madrilek bigarren aldaketa egingo dauanean. Hortxe dago prest, Madrileko jokalaria, Alejandrak urtengo dau, eta Ana Luren lekua beteko dau.
Ondino ez da aldaketa hori egingo, baina hori izango da bigarren aldaketa. Analuk urten, eta Alejandra sartuko da, Alejandra Bernabé. Baloiagaz hortxe Silvia. Silviak baloia Mari Carmeneri emon, Atletiken bealdaketa ongo da, Ainhoa ikusten dugulako urtetako prest. Eta ja noren parte zurten duen Ainhoa. Kortxe baloia, Luziaren txat. Aukera Atletiken txat, Luzian Nekaneri emon. Nekaneren kontrola joan egin jako ez da hona izan kontrola. Baloia zuzenean Paolaren eskuetara. Eta prest dagoz jokalari biak, bai Alejandra eta baita Ainhoa urtetako, baina horretarako baloiak urten egin behar da. Ikusiko dugu, Ainhoak noren parte zurten dauan, Madrilen Analu izango da zelaia etxiko dauan jokalari. Alessandra jaurti eta baloiak kanpora. Benga, baldaketak egongo dira. Hortxe doa kanpora Analu. Eta Alejandra sartuko da. Eta Joseba Agirre kondino itxaron egingo dau, bere aldaketa egiteko. Hortxe ator, Analu. Analu eta Alejandra Bernabé sartzen da. Eta hortxe dago Ainhoa, urtetako prest. Ia noren parte sorten dagoan Ainhoak. Laster baten jakingo dugu. Garaz izango da. Beste zentrala, beraz, zentral bat. Beste zentral baten partez. Ez da inekatuta egongo dan. Arazo fizikorik emoten dugu behintzat ez daukala, baina Joseba Agirrek bigarren aldaketa egingo dau. Alessandra baloiagaz. Alessandra, Damaris Lurrera falta. Benga, aldaketa egongo da. Hortxe saioa lineari berba egiten. Aldaketa Garazi doa kanpora. Eta Ainhoa sartuko da. Aupa Garazi. Txaloak zeuretzape. Gaur belan hone egin dago Garazi. Oso ondo, Garazi. Partidu hona. Eta Ainhoak batxe Garaziren lekuan ipiniko da. Eta minutu honek jokatzeko aukera izango dauz. 72 minutuan gauzanean. Atara Atletikek edo parkatu Madrilen baloia Alessandra. Alessandra kortxe Lauritagaz jokatu. Pase ardira, Banesak baloia atzera bialdu. Nekanek salto egin da borre Agustinagaz, baloia Luziari heldu gaiako. Luziaren kontrola, hortxe jarretzen du Luzia baloiagaz. Azkenean Mari Carmenek baloia moztu, atzetik etorrite. Silviak barrioen Mari Carmeneri eta Agustinak baloia urrundu. Lauritak txarto hor baloia urrundu dau. Baloia kontrolatu Lucia eta Silvia burrukan. Azkenean urrundu barrio be Lauritak. Kontuz baloi horregaz, Ainhoak baloia, atzera. Vanessa Ginberteri, Vanessa Ginberteko zondo atzean itxi dau Alejandra, eta Ainhoari emon barrio baloia. Ainhoak erdira, Nekane, buelta emon. Aldaketa ongo da barrio ben Madrilen, Agustina izango da urtengo dagoena, eta nama sartungo da falta. Falta gogora hor eta txartela ongo da. Mari Carmenen txartela, partiduko lehenengoa izango da. Eta laster baten, hirugarren aldaketa egingo dau Madrilek, Agustina izango da kanpora joango dana. Eta Anama sartuko da zelaira. Anama Katala, edo Katala, ez Katala izango da. Min hartu da hor Luziak, baina altzau da. Ez dago arazoko jarretzeko arazorik izango. Eta baloiaren inguruan, baloi hori atalateko prest, Vanessa Ginbert eta Nekane. Ez dakit orain Madrilek hirugarren aldaketa egin gure dagoen. Ondino ez da egingo, edo bai, a ber. Ez, ondino, bai, egingo da, be. Agustina doa kanpora. Urtengo da ja Agustinak. Eta Anama sartuko da.
Eta baloia atarateko prest Nekane eta Ainhoa Moraza. Hortxe baloia gaz. Eskumako besoa altzeta Nekane. Estrategiasko jokaldia izalike. Txistua jo, Nekanek eskerrez ipini, Damaris ez taldu eta Ainhoa bez. Korner raskatzen du Damarisek, hor lurrean dago, Madrileko jokalari bat, hor ez da imini hartu dagoan Damarisek azbatera, zutunduko da. Zutundu da, txaloak beretzat, hortxe dozue barrio berreipikapena. Bueno, kontu erlojua be aurrerantza doa. Ordu laurden gehi luzapena partidu amaitzeko. Atletik entza partidu nazaia. 3 eta bapez irabazten. Gogoratu arratzaldean, arratzaldeko postetan. Bilbao Atletiken partidua izango dugula. Aldaketa ongo da Atletiken. Jone Ibañezek urtengo dau baita be, hor Unzue min hartu dauan momentuan. Jone Ibañezek Nekaneren partez urtengo dau. Lurrean dago Unzue, ia hortxe min hartu dau. Salto horretan, hortxe duguz sendagilakaz batera. Ia ez daukan arazorik jarraitzeko, buruan hartu dau golpean antza Unzuek. Ez dago emoten. Arazorik izango dauanik, jarritzeko zutundu da, hor burua eratzeko parte horretan hartu dugu golpea. Txaloak Unzurentzat. Eta Joseba Agirrek egingo dauan 3. aldaketa horretan, badinot Jone Ibañezek urtengo dauala. Eta Nekaneren partez. Baloia bueltau Madrilek oso ondo kiroltasunez. Damaris baloia abitxu aldaketa bikotxa. Zeleia beba ikusten dugu. Nik esango nuke Jone Ibañezek Nekaneren partez urtengo dauela. Eta baleiak igual Moraza izan leike. Ikusiko dugu. Baloia luze Madrilek. Banesaren txator aukera guztiak. Banesak baloia atzera. Ainhoa tirapuri. Ainhoak barrio be Banesaka jokatzeko. Unzuek baloia Ainhoari emon. Ainhoak setorkio moduan baloia urrundu. Buruz ikutu Bilegasek. Mellado baloia gaz. Baloia Alejandrarentzat. Hortxe dago Mellado barrio be. Falta barik eskatzen dau Joseba Agirrek. Atzera Namak baloia Mari Carmeneri falta, Morazaren falta. Ia aldaketa bi. Lehen esan dute moduan, Jone Ibañezek urten. Eta Nekane doa kanpora, haupa Neka, gaur partiduna, berak sartu hau bat eta bapesekoa. Eta bestea, bai, Leia Moraza. Bueno, partidu hona biak, bai Nekanek eta baita Morazape, haupa ino, zube bai partidu hona jokatu dozu. Eta Leiak aukerak izango ditu, minutua jokatzeko. Bueno, aldaketa guztiak egin ditu Joseba Agirrek. Madrileri ondino beste aldaketa bat gelditzen jako. Eta laster egingo dau. Ze Ainhoak urtengo dau eta Alessandra kapitaina izango da. Kanpora joango da jokalaria. Horiz izango da. Madrilek egingo dauan azkenengo aldaketa. Hortxe, baloia gaz, Ainhoa, eunategaz jokatu. Hor, hainkan ikutu Lauritari eta alboko sakea Atletik ez izango da. Atara luze, eunate, gozondo Luzia atzean itxio Mari Carmen. Luzia jarraitzen dau. Luzia ere barroan sartu leke, orain Luzia dauko aurrean. Luziaren kontra.
Hortxe jarritzen dau geure jokalariak, baloiagaz, baloia atzera, Jone Ibañez eriemon, Jone Ibañez buru altzabaia laprasta egin dau, Damaris segurola, Damaris jaurti gora. Baloia gora joan jako Damariseri, eta ateko sakea izango da Madrientzat, aldaketa ingo dabe, laugarren eta azkenengo aldaketa ez. Harin atara dabe, beraz, momentuz behintzat, ez da aldaketarik egongo. Hortxe baloia erdian jokatzen, galdu egin dau baloia Silbiak ez, azkenen berreskuratu falta. Bai, Silbiaren falta. Damariseri egindakoa eta oraingoan bai, aldaketa askatu tendabiz Madrileko aldagelan edo olkian. Eta hortxe dago, Alessandra kapitaina doa kanpora. Eta barrura joango dana, Ainhoa izango da. Kapitainak badoa kanpora, bostekoa Ainhoagaz. Eta laugarren eta azkenengo aldaketa begin dau, Madrilek. 80. minutuan gauzanean, 10 gehi luzapena, partidua amaitzeko. Euskaltelek eskainitako partidua dozue, hortxe, dozue zeuen irudietan, Euskalteleri esker. Eskaintzen dugu, nesken partidua, ligako partidua, Kunzue baloiagaz, Unzue baloia zabaldu Sierrari, luze joango Jakobaia baloiak ez urten, Leia burrukan, hortxeago Alejandra, azkenean baloia kurten egin dago eta Atletikentzat izango da alboko sakea. Bueno, Atletike garaipen honegaz, zarkapenean 19 puntu lortuko dauz. Bosgarren garaipena izango da, denboraldiko bosgarren garaipena. Joseba Agirren eskentzat urrengo jardunaldian Malagaren kontra txokatuko dabe, aste bitartean ganera, datorren asteko egoaztenean izango da, edo eguenean partidu hori, konstituzio egunean, abenduaren 6an, Malagan txokatuko dabe Atletikeko neskek. Hortxe Unzue baloiagaz, baloia zapaldu Unzue, baloia atzera Sierrari emoteko. Sierrak Damaris segurrola, Damarisek baloia erdiratu, buruz ikutu dago hor usto eta azkenengo momentuan Marta izan dela, baloia gora joan da, eta ateko sakea Madrilentzat izango da. Hortxe Paola, ateko sakea eta ateko, luze atara Paolak, buruz ikutu dugu Martak, Lucia baloia bajatu ezinik, azkenean baloia Unzuerentzat, Unzuek baloia atzera, Banesak inbertega jokatu, Banesak Damaris segurrolari, Damarisek Ainhoak eskerrera zabaldu, antzi dago Marta, Martak baloia barrio be Ainhoari emon, Ainhoak Martagaz jokatu, edo Jone da parkatu, Jone Ibañezek baloia, atzera Unzueri, Unzuek Leia, Leiak barrio be, Unzueri emon, hortxeago Unzue metroak irabaziz, presiñoan Lucia, Unzuek jarraitzen dugu baloiagaz, pasea Banesak inberteri, Beckmaneri tuneltxoa, kainotxoa egin gure izan dutxo. Ainhoakek Damarisek jokatu, Damarisek barrio be, Ainhoa, 83. minutuan zagoaz, Ainhoak Damaris segurrolari emon, Ainhoa barrio be, Mellado, ja desespereute dago izagia beste presiño egin eta gero, pasea ez da hona izan Ainhoarena, eta alboko sakea Madrilek atarako dau, Villegasek atarako da alboko sako hori hortxe dozue zeuen irudietan, 83. minutua beteko da laster baten, Leiak buruz ikutu, baloia Damaris erilduko jako, Damarisek Jone Ibañezek jokatu, Jone Ibañez erdirantza dator, baloia zapaldu, barrio be Damaris eri emoteko, Damarisek baloia atzera, Banesak inbert, Banesak Ainhoagaz jokatu, beste zentralagaz, esker lateralan hortxe eunate dugu, eunatek Martak Jone Ibañez eri emon, Jone Ibañezek aurrean duko Lucia, azkenean oso ondo, Jone Ibañezek baloia erdira, eta baloia mosteko zorian, Madrid, Leia katzera, Eunatek erdira Unzueren kontrola oso ona izan da, pasa Leiaren txazan, ezin urrundu hortxe dago Marta, azkenean baloia joan eginda, eta
Madrilek kontrasoan urtegure dago Anitaren eskutik. Anita kontrasoa, Vanessa Kankia ipini eta Martak baloia atzera bere atezainari emoteko. 84. minutua beteko da laster baten, 6 gehi luzapena partidua amaitzeko Atletik irabazten. Atletikek 3, Madrilek papez. Jone Ibañezek baloia atzera, Vanessa Ginbert, Vanessa jarraitzen dau, pase luzea, ondo gurutzatu da horre Anama, eta baloia zuzenean kanpora, alboko sakea Atletikentzat izango da. Aize itzela, aize ikaragarria orain, lezaman egiten dauana. Azkenengo 5 minutu gehi luzapenak, gogoratu barriro, Bilbao Atletik Langreo partidua gaur. Arratzaldeko 5etan izango duzuela, Sierrak erdiratu, Antxe Unzue bigarren zutoinean, eskerrez jaurti, azkenan Luziak baloia urrundu egin dau, eta baloi hori Ainoari heldu gehiako esaten ibilinaz, arratzaldeko 5etan zuek gure badozue behintzat, izango duzuela Bilbao Atletik Langreo partidua, hementxe, streaming bidez, Atletiken web horrian, eta baita be, YouTubean, Atletiken kanalean eta Facebook bidez jarraitzeko aukera izango dozue Gaizka Garitanoren Bilbao Atletikek eta Langreok jokatuko daben partidua arratzaldeko 5etatik aurrera. Atara Paulak lehiak buruz ikutu, hortxeago Anamak eskerrez urrundu buruz ikutu dau Jone Ibañezek falta. Falta direzi dau epaileak. Eta falta hori atara dau Villegasek. Mari Carmenega jokatzeko. Mari Carmenek bestaldera eskuin lateralean, Lucia. Hortxe Lucia, baloia gaz, Mellado Rienbon, Mellado katzera, baloia ondo moiduten orain, Ainoak. Villegaseri, Villegasek, baloia atzera Anama, Mellado, Ainoaga jokatu gure da Marisek baloia moztu, baina Silbiak berreskuratu dau Madrilentzat. Silbiak baloia barrio be Anamari emon. Hortxe dago Silbia, buelta emon, Leia kurten presinuan. Villegasen kontrola, baloia Anamari emon. Lucia oso ondo prosionetan eta alboko sakea Madrilentzat izango da. Villegasek harina atarako dau. Atara Villegasek oso ondo Vanessa Ginbertek baloian moztu. Villegas, Beckmanek ez dakit noga jokatu azkenean Anamari emon, Anamak baloia atzera, Mari Carmenek Paula atezainaga jokatu, eta honek barrio be Mari Carmeneri emon. Hortxe eskerretik jokatzen orain Anama, luze jokatu, Beckman eta Vanessa, horra abantaila Vanessa nentzada, oso ondo Vanessa, zeo nadan. Vanessa Ginbertek Damari Segurrolari emon. Damari Segurrola baloiagaz. Aixe freskoa lezaman, Hotz egiten dau. Hortxe bat bikoa oso ondo Damarisek eta Vanessaak. Unzue, ez da pasea ona izan, baloia moztu Silbiak, baina baloia berreskuratuko dau Luziak Atletikentzat. Hortxe Lucia, lehiaga jokatu gure, moztu egin dau Anamak. Baloi hortara Ainoa heldu da. Ainoak Melladori emon. Melladok erdira Beckmanega jokatu gure, Damarisek baloia moztu, atzera Jone Ibañezek Eunateri emoteko, eta Eunatek atezainaga jokatu, atezainak eskerrez, luze jokatzeko, paparrez bajatu Jone Ibañezek baloia, atzera Lauritak, Mari Carmeneri, Mari Carmenek Anamaga jokatu, orain Madrid dauko baloia, baina hor ez dabe mina askorik egiten, Mellado, 88. minuturantzagoaz, minutu 2 gehi luzapena partidua amaitzeko. Hortxe Anama, metroak irabaziz, pasea kontu zona da Alejandrarentzat, ale barron Alejandra jaurti, Ainoa. Jaurtik eta ona Alejandroak egin dauena, baina oso ondo, oso kontzentrauta atezaina, Ainoa tirapu. Eta baloia barrio be, Atletikek jokoan hortxe, errepikapena. Alejandrak eskerrez, eta baloia Ainoa tirapu gelditu. Mari Carmenek baloia atzera, kontuz Paolarentzat, aia matxue, azlako persinua. Paola, Kainkiagaz azkenean baloia egalera, Villegasek Anamagaz jokatu, baloia azkenean, Alejandrak eroango dau,
Beat bikoa eginda borroz ondo Melladogaz, Alejandra eskerretik, baloia zapaldu, baloia atzera, Silvia dagoan tokira, Silviak beste aldera, Laurita tope gurean, Eunatek buruz, baina Lauritari helduko jako baloia, hortxe jarraitzen dau, baloiagaz Lauritak, baloia Melladorentzat, Atletikek moztu, Ainoak baloia urrundu, baina Bilegazeri helduako baloia, Alejandra orain, eskerretik jokatuten, aurrean Sierra duko, minutu bat gehi luzapena, Melladok barriro be Alejandrari, Alejandrak eskerrez, Ainoaren eskuetara zuzenean, hor arazo barik Ainoa tirapu, txaloak, atezainarentzat, bueno, 50 segundu faltaiakoz partiduari amaitzeko, eta Atletikek garaipena lortuko dau gaurko egun honetan, 11. jardunaldian, denboraldiko 5. garaipena Joseba Agirreren neskentzat, eta Atletik zelkapenean 19 puntugaz ipiniko da, eta datorren eguenean, abenduaren 6an jokatuko dau Malagaren kontra, zelkapenean Malaga momentu honetan 10. tokian dago, 13 puntugaz, 4 partidu irabazi dabez, bat bardindu eta 5 galdu Andaluziarrek, eta Atletikek Malagan beguenean garaipena lortzen dauan. Hortxe Eunatek erdiratu, eta Paularen eskuetara hor kontu duz Jon Ibañezegaz, golpea, bueno, bostekoagaz, kiroltasunez, altzau, bete da 80. minutuan, saioak pankartatxoan, 4 minutu, beraz, 84. minutura joango gara. 4 minutu gelditzen jakoz partiduari amaitzeko. Baloiagaz, Jon Ibañez, baloia atzera. Martak baloia atzera. Vanessa Ginbert, Ainoa, Damaris, Pane, metroak lortuz, Unzuek Vanessa Ginberteri emon, honek eskerrez baloia Leiari, baina ez da Leia baloi horretara helduko, parkamen eskatzen dau. Vanessa Ginbertek eta alboko sakea Bilegazek atrako dau Madrilentzat. Atzera Anamagaz jokatzeko. 3 minutu eta 20 segundu partidu amaitzeko. Anamak erdira. Hortxeago Silvia. Silviak beste aldera. Hor eskumatu jokatzen Lucia. Gogoratu barrio be, zuek nahi badozue, arratzaldeko postetan hementxe izango garala barrio zeuekaz. Bilbao Atletik Langreo partidua emongo dugulako, Atletiken web horrian, Facebook kanalean eta Atletiken YouTubeko kanalean. Bilbao Atletikek jardunaldi barri bat eta ia garaipena lortzen dauan, Gaizka Garitan oren taldeak Langreoren kontra, baina badinot hori arratzaldean izango dela. Eta gaur, Zapore gozoagaz amaituko dugu, Atletikek garaipen garrantzitsua lortuko daualako. Leia eskumati jokatzen, pasea ona Jon Ibañezentzat, Jon Ibañezek eskerrez, antzeago Martak erdiratu eskumaz, urrundu egin daue Anamak, baloi hori Ainoari helduko jako, Ainoak Unzuek baloia berreskuratu, Unzuek jaurti egin aldau, jaurti Unzuek Langara! Unzuaren jaurtiketa hori Langara joan da, oso jaurtiketa ona intentzio guztiagaz egindakoa, baina baloian Langara joan jako. Ainoa baloiagaz Beckmanekaz burrukan azkenan alboko sakea, Madrilentzat izango da. Azkenengo aukera hori oso ona izan da Unzuarentzat, minutu bat eta 50 segundu partidu amaitzeko hortxe errepikapena. Unzuek eskumaz, tak Basilia eta guzti, lastima, baloi horrek merezi du eban, barrura sartzea, intentzioz betetako, jaurtiketa izan dalako, Damari segurrola, Damarisek Vanessa Ginbertegaz jokatu, Vanessa Ginbertek ez dakit nogaz jokatu, azkenean Jonegaz, Jon Ibañezek baloia Ainoari, barriro be Jon Ibañez, buelta emon Jonek, Damari segurrolari baloia emoteko, Damari segurrolak eskumara Sierraren kontrola ona, baina atzerantza doa, Vanessa Ginbertek Damariseri emon, Damarisek ez dakit nogaz jokatu, azkenean baloia badatzera Ainoari emoteko, Ainoak Damariseri, eta hortxe hasiko da barrio be Atletiken erasoko jokoa, aurrera oso ondo, Unzuerentzat, Unzuek Luziari eskumatik, lastima, pasea ona zan, eta abantaila eukan hor Atletikek, baina ez taldu, minutu bat, 84. minutura heltzeko, eta partidua amaitzeko, segunduak baino ez. Atletikentzat garaipen garrantzitsua, Ainoak eskerrez baloia kanpora bota, hor umetxo bateri behio dutzo, gizan joari baloi horrek, barre egiten dau, baina min egingo dutzon, umetxoari. Atara dau Sierrak, Leiak paparrez kontrolatu, Sierra barrio be, Leiak Ainoak ainkea ipini dau, Sierrari helduko jako, oso ondo Sierrak, Ainoak kanpoan atzean itxi dau,
Hortxeago Jon Ibañez, Lehiari emon, barrio be baloia 30 segundu partidua amaitzeko. Ainhoa baloiagaz, metroak irabazi zentrala oso ondo zabaldu. Eunate dagoan tokira, Eunate Unzuegaz jokatu, Unzuek buelta emon, epailak kendu paretik. Marta baloiagaz, Marta pebai buelta emon, baloia atzera Damari segurola, azkena izaleike, Unzuek baloia zapaldu, Jon Ibañezek iazerreit noa, Jone jarretu jaurti, eta baloia gora joan da, teko sakea, eta amaitu egingo da partidua. 84 minutuan gagoz, eta amaitu da partidua lezaman, Atletikentza garaipen bikaina, Atletikek 3, Madrilek bapez, eta 3 puntu gehiago. Euskatelek eskainitako partidua izan dozue. Datorren eguenen jokatuko da Atletikek Malagan, eta gu geuk, zeuek nahi badozue, arratzaldean, Bilbao Atletik Langreo partidua eskainiko dugu, arratzaldeko postetatik aurrera. Eskerrik asko eta upa Atleti. Eunate karia barruan ipini, Garaziz Aldunekane, korner. Azkenean Mari Carmenek baloia kanpora bota dau. Dira Alessandra gehiago zabaldu dau, Laurita gaz jokatu, Zor Sierra kurtenen dau. Laurita eskerretik jokatu duten, aria barruan sartu, Laurita Beckman, kontuz Beckman honegaz, pasea atzera, Jasmine jaurti gora. Jasmine jaurti, Mellado jaurti gora. Morazaren gorputzen jo eta kanpora. Eskainitako partidua zeue guztiok hortxe ikusteko. Kontuz Morazak baloia moztuko dagoelako. Ainhoa Morazak erdiatu, Lucia Paparrez penalti. Bai, penalti. Oso ondo aurre hartu, erdiratu, Agusek baloia ikutu eta urrundu egin dago azkenean Mari Carmenek. Ainhoa Morazak Sierrari emon barrio be. Eskerrez erdiratu egingo dagoaren barruan sartu, Nekane pasetan ditxi, eta ez da egon horra di Lucia, ez da balo altzau. Aria barruan ipini barrio be, Nekane buruz ikutu eta Paularen eskuetara zuzenean. Mariak erdiratu Mariak, urrundu azkenean baloia Nekane, jaurti gileke, eskerrez jaurtiko dau, jaurti, kanpora! Ezen dau erdiratu. Eta baloia Lucia, aria barruan, Moraza estaldu eta konerra izango da. Hau patezue, eureri eskerrez kentzen dugu partidua. Kontuz Maria zirauki eskerti jokatzen arrisku egon leike. Gortxe jarritzen dugu Maria jaurti, Paula, ez da urten, gol. Unzue pasean Nekanerentzat, Jokoz kanpo ez dago baina falta. Lucia aurrean, Agustina atzean ditxigure, oso ondo Luciaren barra pasea atzera, Osea Unzue jaurti, gol. Ez da helduko. Bai, heldu da oso ondo Lucia. Super Luzi, hortxe ikusten duzue Lucia, bat biko egin, aria barruan sartua Lucia jaurti, gol, que txitxarro, gol. Jokatu oso ondo Garazi, baloia Damari segurolentzat, Damari jaurti urrunetik, Paula korner. Aupa Damari, oso jaurtik eta ona. Txistua jo, Nekanek eskerrez ipini, Damari ez da heldu eta Ainhoa bez. Kornerra partidua amaitzeko. Hortxe Anama, metroak irabaziz, pasea kontu zona da Alejandrarentzat, Alejandra jaurti, Ainhoa. Unzuek baloia berreskuratu, Unzuek jaurti egin aldau, jaurti Unzuek, Langara!